Egunon, gu Andres Leonar eta Garazi Labiano gara, aldaketa Nafarroara ekarriko duen programan parte hartu dugun gazteotako batzuk. Gaur hemen elkartu gara Nafarroako herri ezberdinetako gazteak. Argi baitugu une historiko honetan erronka itzela dugula esku artean eta aldaketa sustatzeko gure indarrak metatu nahi ditugula. Gure herrialdeak urte luzez erregimenaren eskuetan egon da, eta UPN, PP zein PSN-ek estatuaren zerbitzura jarri dituzte nafartarron eskubide eta politika guztiak. Gazteak miseriara kondenatu gaituzte. Gure herri eta baiarak ustera derrigortzen dizkiguten politika zorrotzak jarri dituzte indarrean, eta maletak bete eta atzerrira joatera behartu gaituzte. Baino jai dute, ozen esan nahi diegu, ez ditugula haien unibertsitate erreformak, tasen igoerak, lan prekarioak, euskalduntzeko jartzen dizkiguten 1001 trabak, porlanez betetako ibarrak, itotzen gaituzten hipotekak onartuko. Lotxa ematen digula, soilik pentsatzeak, haiek gure poltsikoak xahutzen ibili direla, haienak geroz eta gehiago betetzeko. Baina argi dugu, gure garaia heldu dela, erabakitzeko garaia, aldaketarako garaia, herritarron garaia. Aldaketa aho-zaho bolo-bolo dabil. Modan jarri da, baina gu ez gaude dozein aldaketarako prest. Aldaketa herritarran sinisten dugu, Euskal Herri libre batean bizi nahi dugu. Errotik aldatu nahi dugu Nafarroa, gure herri eta auzoetatik hasita. Herritarron ardura da aldaketa bultzatzea. Erregimenak eskaintzen dizkigun, gabezi eta krudelkeri guztiei alternatibak eraikitzea. Gazteok ez gara etxean geratuko, burumakur, naiz eta erregimenak horrela nahi gaituen eta hori lortzeko bere makinaria guztia maigainan jarriko duela badakigun. Baina tira, hau ez da berria gazteontzako. Nafarrok ongi dakigu adierazpenak askatasuna nola lapurtzen diguten. Isunak, mehatxuak, atxiloketak. Gazteok protagonista eta intzindari izan nahi dugu une historiko honetan. Oraina gara eta ez dugu trena pasatzen utziko. Kalean, ikastetxean, lanean, lagun artean eta noski instituzioetan lan egingo dugu. Bestelako Nafarroa eraikitzera goaz. Gazteon Nafarroa. Non haizea, argia, ilusioa, alternatibak toki emango dioten orain arteko eredu ilun, ustel, zaharkitu, krudel honi. Non justizia soziala oinarri izango den, herritarrok erabakitzeko eskubidea izango dugun, Nafarroari dagozkion erabakiak Nafarroan erabakiko dira, Nafartarrok guztiok euskaraz bizitzeko eskubidea bermatuko den, parekidetasuna bultzatuko dugun, abortoa libre eta legala izango den, ingurugiroa zainduko dugun, alokairu soziala bermatuko dugun, lan duinak bultzatuko ditugun, Nafarroa nahi dugu. Eta guzti honetarako, argi dugu tresna Euskal Herria Bildu dela. Horregatik, gaur hemen elkartutako gazteak, dei egin nahi diogu Nafar gizarteari eta bereziki gazteei, ez dezaten galdu aukera historikoa, ez dezaten trena joaten utzi, eta az gaitezen, gurekin batera Nafarroa argitzen.